Bueno, ikus dezagun gure bloga nola dijoan. Kaixo, txoria audioa, txoriaren audioa linkaren bitartez, eta bideoa. Bueno, orain, dokumento idatziak sartuko ditugu scripten bitartez. Hemen daukazue script, eta hemen dago dokumento pilo bat dituzue. Hemen bilatzaileari hemen jartzen baldin bat ez dute euskarazko hitzen bat, agian norbaitek bidalita zerbait aurki dezakezue. Lehenengo gauza, harpidetza egitea. Nik egina daukadanez, sartuko naiz barura. Eta ikusiko ditut nire dokumentuak. Ikusten dezut hemen upload nola jartzen duen. Beti bilatu hitz hori, upload, igotzea esan nahi du. Eta ikusi zenbat aukera dauzkagun PDF, XLS, doc, PPT, PowerPointak onartzen ditu, PDF-ak ere bai, doc ere bai. Eta guk ingo duguna da, gure musika eta internet dokumentora joango gara. Eta zer egin behar dugu? Beti egiten duguna. Bilatu behar dugu nun embed hitza nun dagoen. Hemen dago URL-a, embeda. Guk embeda. Kopiaturi emango diogu, kopiatu dugu. Eta orain gure bloga kudeatzera goaz. Eta hemen sartuko dugu script dokumentua. Orduan, hemen jarriko dugu ere script eta xaguaren eskubikoarekin pegarri emango diogu. Hau da, eta kategoria berri bat erantziko diogu. Eta da, testuak. Testuak. Gehitu inber dugu. Gehitu kategoria hori, eta hemen, hau jarriko ditugu, testua hemen, eta argitaratu ingo dugu. Bueno, ikus dezagun gure bloga. Bueno, hemen daukagu, ikusten dezute, script dokumentua, musika eta internet. Eta hemen ikus dezakegu gure dokumentua. Zuetako norbaiti script itxura ez bazaizue askori gustatzen, beste aukera bat, slide share izango litzateke. Eta prozesua beti berdina da. Enbeda kopiatu eta pegatu. Kontutan izan gauza bat, eta da, editatzerakoan, erabaki izazue ea zuen dokumentoa nahi dezuten bestek jetxia izatea edo ez. Hori pribatuaren atalean izango litzateke, beraz hori garrantzitsua da. Zuek nahi badezute dokumento bat sarean jarri, baina besteek ez jaistea, jarri beharko zenukete pribatua dela.